Donostiko izotz jauregian gaude, Txuri Urdinen, eta hau izan zen gure abia puntua, gure hasiera puntua, eta hortik aurrera ba, gure mundua erabat aldatu da, eta kirola hointxe bertan da ba, gure ametxik importantena, nola ez Joko Olimpikotara iristeko. Lehenengo urteak nahiko latzak izan ziren, nahiko gogorrak, irabaziak lortzea esan batera erraxa, eta Espainia mailan partiduak asko zailagoak ziren. Pixkanaka, ba, lortu genituen gure helburuak, gure emaitzak, eta gauzak asko hobeto joan ziren, eta hori izan zen 2011 urtetik aurrera gutxi gora bera. Aurten oso denboraldi bitxia izaten nahi da. Gabonetaraino 7 World Curlingreko probetan parte hartu behar genuen, eta azkenean oraingoz bitan bakarrik parte hartu dugu. Eta hirugarren bat egitekotan gaude, eta zortea balin badaukagu agian laugarren bat ere Gabonak baina lehen. Oraintxe bertan Bratislavatik etorri berria gea. Egia esan emaitza ona izan da, baina bueno, gure jokatzeko mailan ikustet hobeagoa izan daitekeela. Pozik nago, baina badakitu haindikan nire margena eta Oianeren margena oso handia dela. Berriro domina aztu eta lanean jarraitu urrengora, ba, kasu honetan Poloniara iristeko. Bagian ez bide honetatik jarraitzen balin badugu, ba, egunen batetan ba, zerbait handia lortzeko gai izango gea. Aukera gehiago ikusten ditu zuzeneko sailkapen horretan, bai, munduko txapelketan lehenengo zazpigarren hoietan gelditzea. Momentuz Euskal Herrian ez dago kurlineko izotz jauregirik edo izotz jauregi espezifikorik, ba, horretarako edo atzerrira edo jakara joan behar gea. Jaka da gure zentrurik gertuena eta horrela ez dugu hainbeste bidaiatu behar, gure helburua izango litzateke ahalik eta gehien edo izotz oso prestatuetan jokatu eta batez ere entrenatu. Hasi ginenean guk ordaintzen genuen dana, gure oporrak eta gure oporretako dirua ba, kurlinera zihoan. Basketineko laguntza jasotzen hasi gera eta egia esan eskertzekoa izan da, ze horrek izugarrizko latzaitasuna eman digu, ba, gehien bat aurten denboraldi honetan gertatzen ari dien ezustekoei aurre egiteko.